Nafarroak historikoki momentu erabakigarria bizi du. Euskal Herri osoarekin batera bidegurutzean gara berriro ere. Bidegurutze honetan argituko da, aldaketa sozial eta politikorako bidea hartzen dugun, edota autoritarismo, murrizketa sozial eta eskuineko politikak pairatuz bestain bat urte ematen ditugu. Krisi eta herri mugimendu zabal baten garai honetan, kaleak inoiz baino biziago eta borrokalariago daudenean, borroka sozialak islatzen dituzten komunikabideak falta zaizkigu. Auzitegi Nazionalak horietako bat isilarazteko ardura hartu du bere gain, ateak ireki hain zuzen ere. Interneten presentzia zabala izatea beharrezkoa dela uste dugu. Hau dela eta, ahotsa behar dugu ekimena jarri dugu martxan. Nafarroako herri mugimenduak eta gauzak aldatzeko apustua egiten duten personek adierazpen bideak behar dituzte interneten. Herri mugimenduaren ahotsa interneten lau haizetara zabalduko duen proiektu komunikatiboa sortzea da ahotsa behar duguren helburua. Bere aldarrikapen eta borrokak bultzatu nahi ditugu, mundu guztiak ezagutu ditzan. Beraien ideiak publikoki eztabaidatzea nahi dugu, ez daitezela bakar batzuk izan, boteredunak, informazioaren monopolioa dutenak. Zure laguntza behar dugu horretarako, ekonomikoki lagun gaitzazu martxan jarritako crowdfundingaren bidez. 20.000 euro behar ditugu, Nafarroa osorako izanen den proiektu komunikatibo honi aukera emateko. Honetaz gain, proiektuan parte hartuz ere lagun dezakezu. Alternatiba komunikatiboak eraiki behar ditugu guztion artean, eta Nafarroako komunikazio esparruan baimendutako bozgorailu bilakatu. Ahotsa behar dugu.